akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan. San Juan gaua edo hobesan da solstizio gaua, udari paso egiten diogun gaua, alegia, gure gaua, sorginen gaua, miren? Bai, sorginen gaua ere bai. Eta gainera azken aldian emakumeek protagonismoa irabazi duten eguna. Martxoak 8arekin eta Hondarribiko alardearen egunarekin, emakumeak protagonismo izugarri hartu duten eguna. San Juan suaren inguruan beti dantzatu da. Emakumeek soka dantzatan beti eduki dute presentzia. Baina gaur egun zabaldu da izugarri. Herri eta auzo askotan San Juan sua soila zen hori bihurtu da dantza kolektiboa, akelarre kolektiboa, eta hor emakumeak daukate izugarrizko pisua, beraz maite dugu San Juan gaua. Maite dugu San Juan gaua, gauik motzena, egunik luzeena, ezakit gauik motzenak arriskua omen dute eta arriskutsak omen dira, gainera bero, bueno, adibide asko gerta ditezke, ekine San Juan gaua, sorgin gaua. Bai, gau motza, ez da, nara? Egun luzea. Motzegi geratzen den gaua egia da, San Juan bezpera motzegi geratzen da, horregatik eguna, bai, bueno, alde personala alde batera utzita, aipatu duzue San Juan bezpera, zenbat ohitura, tokian toki ere, bakoitzak bere mundutxoa eraikitzen duelako hori gauza ona da. Goazen saretara, arakatzen hasita zenbat material Mirenek lagundu dit, guzti honetan. Konjuro ezberdinak, hau, Nafarro aldetik, Sakan aldetik. Mirristi gerrena plat, olio zopak ikili salda urrup, edan edo klik, ikimilik. Ikimilik. Ba, hoxe, San Juan zua, San Juan bezpera, solstizioa, zenbat eta zenbat ohitura, herri bakoitzak bere ohiturak ditu, batzuetan txopo bat erretzen da, baina egia da irakurtzen hasita ez da, lehenoko garaietan, Mirenek ondo esan duen bezala, suaren inguruan dantzatzen zala eta, dirudinez, lehenoko usadi horiek hasi ziren pixkat berrartzen, urdiainen hasi zirela emakumeak suaren ondoan dantzan, eta urdiaintik hainbat eta hainbat herrietara ekarri, berrekarri dute emakumeren presentzia hori, ez da? Bai, eta berrasmatu zeratik azkenean, tradizioak tradizio izateko aldatu egin behar dute, baina gainera berriak sortu ditzakegu. Eta berriak sortu ditzakegu guk ditugun balioen inguruan, ez? Osea, taldea, berdintasuna, balioen inguruan ohitura berriak sortzea ondo dago. Altsasuko konjuro horren arrazoia edo da, oraindik ere etxe askotan, San Juan gauean edo bezea, inguru horretan, biltzen direlako ardaska txikiak elorri zuriaren agurean, iratze pixka bat eta horrela, eta etxearen atearen gainean jartzen da etxea babestuko dulakoan. Eta horrek hitz egite digu, naturarekin erabat bat egina zegoen gizarte batetaz, pentsatzen zuena naturaren indarrak babestu egiten gintuztela, eta orain iritsi gera urrutiratze horretan kontrako bidea egin behar izatera, ez? Osea, natura guk babestu behar degula konturatzea. San Juan gauean egiten zen lehenengo bustitzea etxeetan, eta horrela, joaten zian, itsaso aldean bizi ginenak lehenengo bainua itsasoan hartzen genuen, baina besteak errekara joaten ziren, amonek eta oinak besteik ez bazian ere egun horretan busti egiten zituzten. Eta orain, apirilean dagoeneko jendea hondartzen uretaz sartzen ari zen. Larrialdi klimatikoa hemen dago, berreskuratu dezagun natura, guk zaindu behar dugulako, galduko ez bagera. Esan behar nuen, lehen bustitzea San Juan gauean egia da, askotan eginda, ez da? Txosna giroan eta hori ere, baina gero pentsatu dut, ez da egia, lehenagotik ere, hori ez da aldaketa klimatikoa, hori da Euskal Herrian bizi garela, baina bai, bustitze hori ere emanda lehenago xio. Miren, desmontatu eta inpolita zen, baina... Eta ez, argi geratu da beste bain ere, espezie bezala desagertu egingo garela, beraz,
eutxi horrei eta eman dena San Juan bezperan, akaso besterik ez da eta egongo. Lehen Nafarro aldera joan gara, aipatu du Mirenek, usadio ezberdinak, guazen Jaizkibel aldera, hauek dotore xamar ikusi ditugu. Dantza ezberdinak, baina batzuk errepikatzen dira, edo nola ere ez dugu aurreratuko, guazen Jaizkibelgo magalera. Errezen ituzten sorginen, nuinordea garagu. Errezen ituzten sorginen, erratzagu dauzkagu. Errezen ituzten sorginen, harima ez da galdu. Errezen ituzten sorginen, mirrifarra garagu. Gaur piztutako sua, zuzendu dadila goruntz. Iluntzen ari den zeru urdin ilunean, ernai eta dizdiz esnatzen ari den izar bakoitza ukitu dezala. Izarretatik ikus dadila lurrean ere keinuka ari garela. Joan zirenei, ez daudenei edo joango direnei. Lurrak lotzen gaitu, ohiturak sustraitzen gaitu lurrean, eta bertatik, su ertzetik, itsasoari begira jarraituko dugu, gau ilunak argitzen eta izarrak ikutuz. Sutara behar ez dena, eskutan hartuz ondorena. Nola ez da izango ba urteko gaurik politena? Zalantzi gabe eta ikusten ari ginen bitartean, miren, Jaizkibel ze polita bai ederra, eta hor ikusi dugun azken puntotxo hori, ez da, suarena. Ze garrantzitsua, suak eta suak esan nahi duena. Zenbat gauza erre dituzue sutan? Ze botatzen da sutara? Gauza onak, txarrak, esaten due, baztertu nahi dezuena, ni kontrako egiten dut. Ni botatzen ditut, gertatu nahi zaizkidan gauzan desioa. Beste batzuk, tabako erretzeari utzi nahi dezula, tabakoa bota. Bateaki, jendeak ze bota dezaken. Nik uste dut gutako bakoitzak lehenengo bota duguna izan diala eskolako liburuak, ezta? Ekainak 21 bukatu, kajak eta dendatan eta biltzen hasi, eta bueno, ez, urteko kuaderno hura, kursoa gainditu ondoren, erretzea uste dut dala edo zeinek egin duen zerbait. Eta gero bakoitzak, Jaizkibeleko irudi hauek 2020an grabatutakoak dira. Pasai Donibanen, beti eginda San Juan solemnea, pentsazazue, patroi nagusia da herrikoa, eta San Juan solemnea zuhaitzaren inguruan, eta horrela. 2020an pandemia zela eta elkarrekin biltzea zaildu zen, eta mendian egitea erabaki zuten. Ordurako nire familiak ohitura hartuta genuen, Jaizkibelen gibelean, atzeko aldean ospatzea, magikoa da, eta hori izaten nuen, ez? Osea, batzutan, tradizioak mantendu behar dira bere horretan, eta beste batzutan berriak sortu. Eta hau berria da, San Juanen ez zegoen ohiturik, San Juan gauean mendira joan eta horre egitekoa, eta iruditzen zait oso ederra dela. Bai, eta aro modernoan, aipatu duzu, gainera erretzaren ohitura hori, pentsa, gaurkotzeko modua barrikadak, hiriko mobiliarioa, banketxeak, autobusak, herri honetan, erretzeko ohitura ezberdinak bizi izan ditugu hamarkada nahiko gertukoetan. Gauza berriak, goazen Araba aldera, Judimendi aldera.
hori Judimendin ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, baina zen olako sorta, ikusi duzu esua batzuk kanpingasarekin, beste batzuk harriarekin txinparta ez, harriarena ez. Baina ikusi duzu garai ezberdinak, goazen Judimenditik Gipuzkoa sakonera Ordizialdera, baina hauek kobetara jo dute, argi. Gelarreak, hauei sua eskutan, biribilketan, bate dakin ora. Ze polita diran akelarreak, zenbat akelarre egiten diran Euskal Herritik zehar. Neri, noski zer esango dizuet, politena Hernanikoa, eta ez bada, berdintzait, niretzako, bai, ze politak diran. Bai, kontatu zazu ez zer baino lehenago, zuk akelarri berezi batean parte hartu zen. Kontatu, bai. Kontatu. Zugarramurdiko kapitulua jakin nahi dugu. Jo, ez denai, kontatu gezurra, kontatu bet. Bueno, en fin, Zugarramurdin, orain dela urte asko, izan zen gainera, azken akelarre egin zana han, zebadakizue gero pixka bat zoramena izan zen, estatu frantzesetik etortzen ziren batzuk, eta pixka liada izaten zen, baina, en fin, esan zidaten han antzerke egiten zutenek. Behar dugu norbait, etorriko zera, eta noski, ni aktorea, ez, polibalientea, mirenek dioen bezala, bai. Eta ateran itzan Zugarramurdiko kobazuluetan dantzan San Juan gauan. Zoragarria. Gainera Zugarramurdik dauka, filmetan ikusi ahal izan dugu, baina, aipatzen duzun hori San Juan bezperako pena, halakoetan ez, turismo, masifikazio, espektakuloa bihurtzea. Zurrakapote ez, Zugarramurdi ere horren biktima ere izan zen, ez, egin batean. Ondo dago ez, historia zeia da, ariketa politak egin dituztela. Oso kutxuna izaten zen gainera herriko jendearekin, etortzen ziren inguruko bortzirietako malerreka, inguru jende guzti hori etortzen zen eta bere gaua ospatzen zuten. Gero, Euskal Herrian oso dituta gauden turista masifikazio horren ostean. Eta bestela ere ez, espektakulo bihurtzea, ez? Osea, egiten dira hirietan batez ere, eta horrela espektakulo izugarriak, su artifiziala, San Juan sua nahikoa ez, eta su artifizialak denetatik daukate, eta horrela. Eta pixka bat, ahaztu egiten dugu berez, akelarrea zertzen zala. Gizarte bat kohesionatzeko egiten zen bilera bat, non norbera libre zen. Agertu ziteken nahi zuen bezala jantzita, egon ziteken nahi zuenarekin, eta hori gaur egun izan daiteke edozein herrietako festa, txosna ingurua bada, aspaldiko ezagunak eta topatzeko gunea, gizartea kohesionatzeko balio duen gunea, baina nera berean zu zeu izateko baliatzen dezun espazioa, beraz, berriz ere, nik esaten dut, berreskuratu dezagun, ez ditzagun ahaztu. Egin daiteke politagoa, personei gehiagokin, burukoa zeinik dotoregoa egin edo sorginaz zein sexiago egon, nahi dezuen egin daiteke, baina hori gauza bada eta bestea da akelarrea. Taldea kohesionatu, bakoitza dana errespetatuz. Eta zutera botan norbait, markatu. Ekina? Hernani versus egia, argi. Eta ez... Bai, egia da, pikatuta gaude, eta nola oso pikatuta gauden ikusi duzuek gaurko oso ikuskizunik eman nahi izan gabe,
ikusi duzue gaur karakterizatuta gatozela. Egian fabrikatutako gobarak ez dira, miren, ze demontre da. Burukoa. Sorginen burukoa, emakumeen burukoa, futbolisten burukoa. Ba, bere garaian orduan zegoen normatibaren kontrako emakumeen aldarri bat. Debekatu egin zuten, emakumeak oso lotsagabe ibiltzen zirelako horrelakoekin, elizak eta ondoren garai hartako gobernuek debekatu egin zuten euskal emakumei hau eramatea buruan. Hau ere, norberaren identitatea esplikatzeko simbolo bat zen eta burukoa. Gobara da, labaderora emakumeek eramaten zuten tramankuloa. Badakizu beraz, buruko eta guzti, egian fabrikatutakoak dira hauek, egian zergatik subizi gauarekin hasi zirelako duela urte batzuk oroi dezagun plaza hondin izugarrizko sorgin batza eratzen dutelako suaren bueltan. Zer iruditu zaizue? Naroa, badakit Hernanikoa akaso erotiko festiboagoa dela, baina egiakoa oso parte hartzea, jai herrikoi, euskaldun, Zer nahi duzu esatea, egia dela, egiakoa ere asko gustatzen zaidala. Neri Hernanikoa naizelako eta punto bai asko zerotikoa da. Aker erraldoi bat ateratzen da, eta horrekin ibiltzen dira jolasean, sorginak, sartuta kaiolarten oso berezia da ere bai, eta benetan ikusten duen orok, burun geratzen zaio denboratxo baterako. Eta ondo esan duzun bezala, buruan geratzen zaio. Buruan geratzen zaigu. Edo nola ere, subizi gaua izena bera hala jarri zioten, eta helburua plaza berreskuratzea. Gogora ezazue pandemia tartean izan dugula, zein garrantzitsua den herritarrak berriz ere plazara itzultzea. Eta itzultzea modu kolektiboan, emakumeek euren tokia, baina ez emakumeek bakarri baizik eta akaso orain arte tokia izan ez duen guztiak plazan bere tokitxoa bilatzeko eta San Juan bezpera horretarako egun benetan berezia da. Horretan sustatzen aritu direnetakoa da itxaso alkorta. Bueno, itxaso ikusi zaitugu dantzan. Nondik nora etorri da ideia o nolata sustatu duzu? Subizi honezkero normala da egian, baina... Bai, egia tarruk badugu, subizi gaua ospatzeko itura. Sortu 2018an sortu zen, garai hartako emakumeen olatuarekin batera, ideia pixkat emakumeek plaza hartzekoa. Eta orduan berreun emakume elkartu ginen plazan, eta geroztikan erabaki genuen, egun hori denontzako moduko eguna zela, eta zabaldu genuen, nahi duen horonentzat, eta urten egun pertsona apuntatu dira dantzara, beste 20 bat edo kantatzea, sekulako parte hartzea dugu. Esan genezake Euskal Herrian pixka bat galtzen ari den zerbait dela, berriz bueltan dator, pandemia garaiarekin ere, ez dakit. Hori, bai, erronka hori da pixka bat, ez? Solstizio egunean, plaza geure egitea, eta aukera ematea jendeari parte hartzeko nahi duen bezala, eta proposamenak egiteko, eta pixka bat denen artean gozatzeko, eta egiteko nahi dugun erara. Plaza, irikin bar da, jendez bete bar da plaza. Hoxe, hori da kontua. Plaza aukera dago denetarako, eta proposamena jasotzeko beso zabali gaude, eta hori da ideia, proposamenak egin eta denen artean, sortzea. Aurten gainera gobarak ere egin dituzu. Aurten berrikuntza bezala, bi berrikuntza daude, bat, auzoko, hautxoko eta gaztelekua, kantolatua, mitologia jaia da izango da arratsaldean 5-7 bitartean, aurre eta gaztetxoentzat, hori berrikuntza da aurtengoan. Eta bigarrena da, ikastaro bat antolatu genuela garai bateko burukoak, euskal emakumeen burukoak egiteko. Eta 15-20 bat emakumeek izena eman genduen, dozena bat buruko egin ditugu, eta urten plazara aterako ditugu buruko horiek. Argi zuziak eramango dituzten pertsonek buruko eramango ditugu. Posible da, garai bateko usadioak gaurko egitea?
bada aukera gutxienez ezagutu eta atzeak erakusten du aurrean nola dantzatu, beraz hori da. Bueno, bukatzeko, bada ariketa bat, emakumeak plazara jitsi bakarrik ez, plazandre izateko ere bai. Hoxe, hori da ideia. Hori da. Beste zerbait gehitu nahiko zenukena? Ez, besteik ez. Ze moduzko dantzaria daude egian? Denetik, baina oso ondo moldatzen dira denak. Eta gustu ematen du alako parte hartzea ikustea eta alako ondo pasatzeko eta komunitatea egiteko nahia eta gogoa. Eskerrik asko. Gustatu zaizue, hau esportatzeko moduko proposamena da. Askotan ezakigula San Juan bezpera, San Juan gaua, solstizioa. Subizi gaua zer iruditzen zaizue? Gustatzen zaizue proposamena? Polita da, ez? Bai. Badakizue, Egia auzoan, Donostia alde horretan, Tabakalera ondoan, bai, turismoak ia irentsi duen hiri horretan, oraindik ere bizirik segitzen dutela Usadio zaharrek gaurkotuta eta gainera auzo guztiari ateak zabalduz plazara izue. Proposamen hobeagorik aurki dezakezue Euskal Metropolietan. Bukatzeko, azken proposamentxo bat, Tolosako abesbatza lehiaketan, hauxe, aurkitu duguna, sorgin izatearen hau, oholtza guztietara, plaza guztietara zabaltzeko moduko delako.
errezen dituzten sorginen arima gara gu. Hoxe kuadrilla esaten dauna solstizioa, gau bizia, berdintzaigu izena, subizia, zein da gure gaua. Sorgin guztien gaua. Beraz, hoxe, zutara, zer nahi dezuena. Loturik baina biontzat pro, euskeraz oiuka. Sorginen erratzagu dauzkagu, errezen ituzten sorginen arima ez da galdu, errezen ituzten sorginen irrifa